Bai, errigorarekin mesedez? Zer? Ezin dela eskatu ja? Agerraldia? Labi desagertu disolbatu zanetik, egia esan da. Beno, kontua kontu. Gipuzkoarekin erruki pixka bat mesedez. Parranda egitea Nafarroa joan behar dugu, ala? Magizu zer? Korrika badator! Madrilgo diskoteka batian Tinderren enbiboien direkto tokitik moitu gabe, neskak? Tortxu bezala, baina lokatzi gabe. Ni paso. Ni... Kontratzen zeratezek gara hiroak bizitzen ari garen. Bertatik bertara daukazu tipa edo tipoa, baina lehen da bizi online ezagutu behar duzu. Baina ez da erotzeko modukoa? Aizu, guk Donosti 2016 ligodromo antelatu genuen dokan. Eta analogikoa gainera. Benetan? Bai. Eta ni non nengoen? Labi desartikulatu dutela, eta orain arnasa hartzeko ere pasaportea esango didazu da. Anita Parkerren azkena da, nabari da, Jada Durangoko azoka bidean dugu. Beno, esan dizuet, hau hasi besterik ez da egin, luzea daukagu gaurkoa, baina bueno, hitz egiteko saskia dagoela ez dagoela, Eki, zer diozu? Bai, azken ordua Mirerek ekarriko dizu, baina badirudi agerraldia herrigora ze pasatzen da, Nafarroan kriston martxa dabila, eta naroak aurreratu dizue, korrika gainera badator. Eta oraintxe hemen izan oraindik Anita Parkerrekin dantzan, baina pixka bat denetarik hitz egiteko, noski, gure Miren Legorburu. Gabon, Miren! Gabon guztioi! Bai, herrigorak datuak eman ditu, orain esan ditu, zenbat kutxa erosi ditugun aurten, eta berriz ere izugarrizko arrakasta eduki duen ekimen bat. Ni gogoratzen dut, orain dela 9 bat urte edo, aipatu zidatenean, zeintzen asmoa, gogoratzen dut Tasio Erkizia klikatzen nahi zitzaidala, eta nik esaten nuen. Persono inkonbustiblea da, baina ere sartzea dijo, enbajada batean, inora eramango ez duena. Ez nuen sinesten, Euskal Herriak erantzongo zuenik modu horretara, herriberako edo zona ez baskofonoko euskera sustatzeko olako ekimen bat jarri eta funtzionatu zezakenik, eta aurten euskerara bideratuko diren 300.000 euro. Lortu dira Euskal herritarrek egindako ekarpena horri esker. Izugarria da. Eta atzo, aste honetan bertan, herrigorak diru horrekin egin duen ekimenetako bat izan da agerraldia, behin da berriz aipatu duguna sarreran, eta agerraldiaren aurkezpen gisa Nafarroako legebiltzarra hartu zuten, eta hemen daukagu horren adierazlea. Gaur egun polita bizizan dugu, pixkat ikusten igaelako herrigorak bere hasierako proposamenak mantendu, handitu eta sakontzen ari delako eremu guztietan. Alde batetik ekoizleen egonkortasuna bermatu, bidezko prezioak bai ekoizpenaren kate osoan bermatzeari begira pausoak ematen ari ditu. Nekazaritza ekologikoan aurrera pausoak ere egiten ari ditu, bertako produktuak, bertako merkaturako bidean pausoak ematen ari ditu,
Eta baita ere, gure ager zonalde zabalontan, euskara normalizatzeko bidean, pausoak ere ematen ari ditu, bai ekoizleokin gure lantokitan euskara normalizatu eta baita erabilera eremu publikoetan bestelako proposamenak sortuz, agerraldiaren bitartez, ez? Eta beraz, hori horren laburpen bat bizi izan dugu gaurkoan eta egia esan bide honean goazela erakusten duen arratsaldea bizi dugu gaur. Etorkizunari begira, oain arte bai egia dela, oain dela 2 urte arte ere, edo errigorazen pixka batez, ekoizleak, erosleak eta euskarara barne behiltzen zituen, nola esan, matrimonio bat edo. Baina duela 2 urte hasi ginen, beraiek eskatu zuten ez, ager baskoruneko biztanleak, hau da, zonaldez euskalduneko Erribera eta erdialdeko, Nafarroko herrialdeko biztanleak eskatzen ziguten bai dirua oso ongi, eta gero zer, eta kalean gure umeak zer, eta nola inen dugu, ez? Orduan, ateratzen den diru zati bat ere horretara doa zuzenean, ez? Agerraldira izeneko ekinmenera. Eta agerraldian, aurten sartadudako kalizendegiak adibidez horretan inbertitu da, 18 ludoteka, herri ez euskaldun horietan umeak euskeraz eta hitzeko, Tuteran bi futbol talde, bat neskena eta bestea mutilena, eta horretara etorri gara. Nahikoa dela esatera, eta orain beraiei tokatzen zaiela. Euskara Erriberara, euskara Nafarroako zona ez baskofonoetara eramateko aukera paregabe bat eskaintzen digute, zeratik ez dezagun ahaztu, bozkatu etzen amejoramendu arren ondorioa hoixe izan zala, ez? Nafarroa zatitu zutela, orduan zeuden euskaldun kopuruen arabera. Eta orduan amejoramendua onartu zenean jaio ere ziren gazteak, unibertsitate publikorik ez zegoen orduan Nafarroan, eta orain, unibertsitate publikoko ikasleak ere euskara aldarrikatzen ari dira, eta oraingo bideoan hoixe ikusiko dugu. Unibertsitatea orain dela 34 urte sortu zuen Nafarroako parlamentuak, eta ordutik ona problematika berdinarekin topo egiten dugu, ez? Orain dela 34 urte euskara 2. maila batean zegoen, gaur egun ordea 3. maila batean dagoela erraten dugu, ez? Unibertsitateak berak baliabide gehiago eskaintzen dizkiolako nola ez gaztelaniari eta baita ingelerari ere, eta euskara 3. maila batean dagoela salatzen dugu. Hori alde batetik. Eta gero beste alde batetik ere kontuan izan behar dugu 2019 urtean euskararen plan gidaria delakoak bukaera izan zuela, eta ordutik 2021 urte honetar arte, kasi 3 urte joan direnean, unibertsitateak ez du oraindik martxan jarri ez plan berririk, ez euskara unibertsitatean aurrera egiteko estrategia berririk. Orduan, testuinguru horretan eta aurreko ikasturtea, pandemia ikasturtea izanik, ikasen mugimenduak antolatzeko eta ekimenak bultzatzeko izan zituen zaitasunak ikusirik, aurten uste genuen urte egokia zela euskararen gaia berrartzeko eta unibertsitateari exigitzeko aurrera pausoak eman ditzan. Horregatik, sortu genuen kanpaldia uste genuelako ere, egoera plazaratzeko behar zela ikasen mugimenduaren indar erakustaldi bat eta pixka bat unibertsitateko egunerokoa kolokan jartzea eta desobedientziaren bitartez pixka bat gure aldarriak plazaratzea. Garrantzitsua jotzen genuen kaleak hartzea eta aldarriak laboizetara zabaltzea eta lortu genuela uste dugu, beraz alde horretatik oso pozik gaude. Hasieratik eta mobilizazioa planteatu genuen unetik plazaratu genuen ez zela unibertsitateko borroka bat, baizik eta Nafar jendartearen euskaldun eta euskaltzale guztion borroka bat dela. Euskal taldeak zuela konpromezu hori borroka aurrera eramateko, baina denon indarra behar genuela, komunitate guztiaren
indarra, azkenean, Nafarroko Unibertsitate Publikoa, instituzio publiko bat da, denon diruarekin ordaintzen da, eta bertan ematen den eskubide urraketa eta hizkuntza zapalketa, gaur egun gu jasaten dugu, baina etorkizunean hurrengo belaunaldiak izanen dira, hortaz, ulertzen genuen sektore desberdinen mobilizazioa beharrezkoa zela, hori lortu genuen eta horregatik pozik gaude, baina erran genuen borroka hau ez zela larun batean amaitzen. Bai, zoritxarrez ez da amaitzen eta arlo askotatikan egin beharra dago aurrera eta eskola publikoetan ere sortzenek ekimenak bultzatu ditu, inguru ez euskaldunetan ere euskera presente egon dadin eta hemen daukagu Tafallako adibidea. Tafallan, Iruñako Unibertsitatean, Erriberan eta Kortesen ere bai. Aste honetan aurkeztu da, hor dago ekimena, non esaten duten, zonifikazio horrekin bukatu beharra dagoela, beraz, AEKak ere badauka egiten ari da, barkatu, lehenago aipatu behar AEKarena, AEK ere etengabe, beste herrialdeetan bestela, euskaren alde Nafarroan, ikusi dezagun. Kortesetik garesera, Agerlanden zabalera, Ebro ibaiako itipera. Pianatik zango zaraino, Kodesetik leirera, Ederragorik hau baino. AEKak egin duen ekimena, euskaratik euren ikasleak ezagutu dezaten herrigorari lotuta dagoen bertako ekoizpena eta nola egiten den eta nola iristen den azkenean gure etxera, ekineko beto ezagutzen du ekimen hau, ekinen laguntza duzu? Bai, esaten izuna zen, herrigoraren ari horretatik, ekoizpena bertatik bertara ezagutzeko aukera eskaintzen duten toki ederraskoak daude Erriberan, eta horietako bat da, Tutera kanpoaldean den denok ulertzeko moduan. Tolare moduko bat. Tolare moduko bat. Olio prentsa. Ohikoa da, bodega batera joatera, eta beste. Urrezko, urre likido hau, Erriberan hainbeste aberastasun eskaintzen digun hau, bertatik ezagutzeko aukera, eta AEKako ikasleak bertara joan ziren, eta
oraintxe ikusi ahal Baina, izango dugu. egia esan dezagun, ekako ikasleak hau jaso eta gero bodega batera joan ziren denak, ez Bai, da? egia Mintza da. praktika egitera. Egia da. Bai, bueno, ez dezagun ohitura onak galdu. Hori da, Ez? hori da, Aekak hori da. zerbait lortu baldin badu eta bere arrakasta behar bada horretan datza, da ikasleek euskera ikasteaz gain giro bat ezagutzen dutela, euskerak ate asko irekitzen dizkiela, euskera ikasteak unibertso berri bat irekitzen duela, eta hori erakusten duelako lortzen du gero horrelako atxikipena, eta hainbeste jende datorren urtean azkenean bai izango den korrika horretara lotzea. Baina pixkat ekarri nahi nuena zen, Nafarroan etengabeko adibideak ditugula, ez, euskeraren aldarrikapen horretarako. Ez batzutan ahaztu egiten zaigu, euskera ofiziala daukagun lurraldeetan, sartzen gera eztabaida antzu, eta, bueno, eztabaidatzea beti izan daiteke interesgarria, baina aintzat hartu gabe oso errealitate ezberdinak ditugula, Euskal Herrian, Euskararen herrian, herriberan euskaldun izatea askoz ere zailagoa dela Oiartzunen edo Astigarragan izatea baino, eta iparraldean ere ez dela ofiziala. Horregatik, lehen saltatu egin deta ekako historio hau, baina horri ikarri nahi nuen, ez? Aste honetan aurkeztu dute, hor dago ekimena, hor dago bat eman nahi dietelako Nafarroako erakundeei, esanaz, zonifikazioak kalte egiten diela gutxiengoan bizi diren euskaldun horiek. Euskaldun horiek gutxi izan arren eskubidea dutelako zerbitzuak eta euskeraz izateko. Beraz, euskera mugitzen ari da. Nafarroan, niretzako berri pozgarria da, beraz hori, euskera badator. Azaroak 20, baina egia esan dezagun gehiago ezagutzen dugu, 20N bezala Josu Muruza, Santi Broar, eta nire galdera, eta Martin Garitano zuretzat, kirurgikoa izan altzan hau. Esan daiteke Espainiar zerbitzu sekretuek, edo balazobilak, edo estatuak, prezisio handiarekin ekin zutela. Alkalako kasuan, bai Josu, bai Jon Idigora zen ere helburua, eta Iñaki Ezaola referente publikoa zelako, baina bai, zerbitzuen aldetik prezisio handiko operazioak izan zian biak. Eta Euskal Herria mintzeko, gure jendea mintzeko, bai, aziertoa izan zuten horretan, mindu gintuzten ekintza biak. Ondorio politikoak, garbi dago, bai Santi eta bai Josu biek parte hartu zutela negoziazio prozesuetan. Eta Espainiar gobernuaren arteko prozesuetan. Eta biak etetzeko etena horiek izan ziela. Santi ordaindu zuen bere bizitzarekin, lehenengo prozesu bat, Pierre Guidoni, Frantziar embajadorearekin aritu zian, eta hura eten intzanean, Santik ordaindu egin zuen Lagos. Eta Josuk ordaindu zuen Argeleko prozesua. Eta hori, baten batek bazekien, nundik nora etorriko zian, inorketzekien nork ordainduko zuen, baina hau ez da debalde aterako. Bai, estatu iluna edo sakona esaten dena, ezta? Eta hor, ez dira bakarrik diputatuak, edo PSOeko idazkari nagusia, edo PPko presidentea, ez, hor benetazko estatua dago. Eta nire lagun batek esan zian atxilotu zutenean eta Guardia Zibilaren komandantziera eraman zutenean, orduan konturatu zala bera zerra den estatua. Esan zuen, estatua hortxe dago. Estatua ez dago parlamentuan, estatua ez dago Monkuaban, estatua ez dago Zarzuelan. Estatua hortxe behian dago. Eta estatuak ez dauka animarik, ez dauka gupidarik. Estatuak bere interesak defendatzeko, ez dauka ez kolore politikorik, ez alderdi politiko baten simpatiarik, ez. Hori da estatua, benetazko estatu sakona deitzen dela hori. Zuk esan duzu, estatu sakona deitzen dela orain, eta hitz egin dugu, 20N orain dela ja urte batzuk pasata, baina orain, egungo panorama zein da? Tira, okerrago egon daiteke. Nik ez dut Sánchezen gain konfiantza handirik,
baina ziur naiz, besteak etorriko balira, gauzak okerrago izango liratekela guretzako euskaldunontzako, baina epinero katalanentzako edo gallegoentzako. Orduan, hori beste fronte bada. Burrukan egiterakoan, burruka politikoan, aritzerakoan, fronteak aukeratu egin behar dira. Eta nik uste dut, momentu honetan, ondo ari direla katalan, euskaldun eta legoek Madrileko fronte politiko horretan burrukatzen. Jakinda, eta ez gara inozoak izango, jakinda hor ez dagoela botere guztia. Hor ez dagoela botere guztia, boterea ekonomikoa da, bankan dago, elizan, oraindik ere badago. Orduan, estatua beste gauza bada, baina hor ere burrukatu behar dela. Eta nik, ilusioz ikusten dut, nola ari den ezker abertzalea gure kasuan, edo katalanak, edo gaiak. Ez dut ikusten. Alde batetik, Frantzia Errepublikak beste alde batera begiratuko duelako. Frantziak Errepublikak ez du ezer jakin nahi Euskal Herriaz. Ez du ezer jakin nahi. Biarritz, Baiona, Kanbo eta gutxi gehiago oporraldiak pasatzeko. Eta Espainian Errepublika bat, ez dut ikusten. Ez dut ikusten zeren sustraitua daukate monarkia korrupta hau, korrupzioz jositako eta zulatutako monarkia, erratuta daukatelako aparatu mediatiko eta ekonomikoetan. Eta orduan, guk gure askatasun nazionala lortzen baldin badugu izango da horien kontra aritzen, horiekin konfrontatzen. Hor, negoziaziorako esparrurik nik ez dut ikusten. Eta saiatu da, eta lehenengo saiakeran Santi hiltzuten, bigarren saiakeran Josu hiltzuten. Eta azkenean, nik uste dut, ezker abertzaleak hartu duen erabakirik azkarrena, inteligenteena izan dela zuekin ezin dugu, guk alde bakarteko erabakiak hartuko ditugu. Guk hartuko ditugu gure erabakiak eta zuekin ezin dugu kontatu. Zen mailaren bestekaldean ez dago inor. Eta baten bat baldin badago gezurti izango da, interes ekonomiko lapurrak izango ditu, pero gezurretan aritu. Zeo zergatik zara gure entziklopedia, Martin, gauza interesgarriak azken horiek esaten zituztenak, ez da? Alde bakarrekotasun hori, alegia, miren, ez daukagu biderik haiekin. Gu haiekin, gaizki, ez da, edo zail. Bueno, bai, herri bat izan nahi baldin badugu, herri burujabe bat izan nahi baldin badugu, nabarmena da guk lortu behar degula, ez digutela estatuek ez erregalatuko. Nik, gogoan daukat, bai non nengoen Franco hiltzanean, 20enen, Santi hiltzutenean, Josu hiltzutenean, oso presente gelditu zaigun data bat da, eta beti eduki dugu zalantza Madrida joan behar ote genuen edo ez, hori ote zen gure borroka gunea eta horrela gaur egun guztiak dia borroka gune Madriden ere bai, baina kalean egotea importantea da, eta herritarroi dagokigu kalean eragitea. Horixe, gure entziklopedia Martin eta Miren, hor kontuak, Baina pixka bat memoria eginda, esaldi bat esango dizuet, eta horrekin dena esan dago, esan dugu gauza batzuk aldatu direla, memoria egin behar dela, baina esaldi bat. En mi moño y en mi coño mando yo. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Señorías, las mujeres no somos incubadoras, no tenemos la maternidad en los genes, las mujeres tenemos derecho a decidir. Señorías, en una frase, en mi coño y en mi moño mando yo, y solamente yo. Tira, honintza, gure gaurko kamikazea, kongresuan ibilitako emakume ahaldundua, ikusi dugun bezala. Dakigun bezala bai, bertsolaria, eta egunotan Bizkaiko bertsolari txapelketa ospatzen ari denez, gure gaurko kamikazearekin nola azkeneko txapela berea denez bai, hortaz aritu beha. Hori bai, elkarrezketa ikusi aurretik, ohartxo bat, konexioa dela eta honintza pizkat lauso ikusiko dugu, baina jungo da irudia betzen. Beraz, aurrea.
Arratsaldeon. Kaixo! Kaixo, zer modu? Bueno, hasiko gara egunotan pilpilan dagoen gai batekin. Dala Bizkaiko bertsolari txapelketa, nola ez? Nola ez? Bueno, hor gaudegu, duela urtebete argi geneukan ez dela momentu egokia, eta orain ez dakigu ziur momentu egokia den edo ez, baina erabaki dugu egingo dugula, eta aurrera goaz, txapelketarekin. Txapelketa urriaren 3 hasi zan, Durangon, eta abenduaren 18an Miribiako Bilbaoarenan finala bera ospatuko da. Niretzat nin beti izaten du gauza berdina, eta momentuan ez nintzen oso konstiente. Ez zitzaidan burutik pasatu lehenengo emakumea nahi zau irabazten. Bai pentsatu nuela momentu baten makila hartu nuenean, esan nuen, ostra, hegemonia gure eskuetan dago, simbolikoki bada ere, hori bai pentsatu nuen. 2018ko Bizkaiko bertsolari txapelketaren txapelduna, Onintza Enbeita Maguregi! Gero ja esten zara pentsatzen hortik aurrera, eta hombre, hor badaude erreflexio desberdinak. Alde batetik egia da, gure zaigu gustatzen emakume bertsolariak kolektiboan sartzea, ze gizon bertsolarien kolektiboa ez da existitzen. Edo gizon futbolarien, emakume futbolariak, emakume bertsolariak, emakume ez dakiz errez. Deno gara bertsolariak eta bakoitza definitzen da, gizon emakume edo berak nahi duen lekuan. Baina egia da, bide bat egin dugula, eta Azusarenean lehenengo emakumea Bizkaiko txapela irabazten duenean, bide horri aitortza egin behar zaiola. Lizipe bildumako 5. aleak, hau da, Usue Alberdiren kontrako estarritik saiakerak, emakume bertsolari askoren erraiak eta bizipenak argitara ekarri zuen, zureak barne. Hautsak arrotu, seguro, baina zerbait mugitu zuen horrek? Neurri baten jende askori maskara erori zitzaion ez. Eta ez esaten hau bertsolaritzan bakarrik orokorrean. Jende asko isilik gelditu zen, eta azkenean isiltasun horrek ere erakusten du jendean ondagoen, ezta? Eta zer ez duen ikusi nahi. Nik pisu bat kendu nuen ganetik, pertsonalki eta emozionalki, ez? Gauza asko kontatzerakoan. Zer azkenean, Usue Alberdi gure bizipenak okatu zituen eztabaida politiko teorikoan, eta hor alegina egin zuen. Eta gero, ni beti harritzen hau isiltasunak, ez? Azkenean isiltasun asko zere gogorragoa da batzutan. Eta, bertso munduan jende asko isilik geratu zen, eta hori kudeatzeko gogorra izan zen. Guk badakigu, nik pertsonalki badakit, seguru nago, gizonezko bertsolari askok, eta bertsoaren inguran mugitzen den gizon askok, honetaz hitz egin duela bere korrileoan, ez? Bere anaidean. Eta, ez dira gai izan guri ezer esateko. Orduan, pena hori edo min hori ere hor dago. No time to waste my time, I'ma make 'em wait. Badaukat presioa, ez? Presio soziala, jendearentzako ni naiz indarrean dagoen txapelduna, eta hori esaten jate denbora guztian, ez? Zuk defendatu beharko duzu txapela, defendatu beharko duzu txapela. Eta gero nik nire buruari esaten diat, daukadan ainork ez dut kenduko, nik hori poltzoan eraman dezaket, eta saioa amaitzen denean, naiz eta gaizki egin, nik daukadan txapela berriro jantzi dezaket inungo arazonik gabe. Eta bestalde, irabazi dut behin, eta urten gertatzen dela, etxera lasai etortzen saiatuko naiz. Nik uste dut pertsonalki txapelketa hau bizitzen ari naiz, beste pauso bat eman behar dugu emakumeok. Bizkaian egin ditugu 3 final parekide, komila askorekin, ze proportzio, zenbat neskak parte hartzen dugun kontutan hartuta, agi dago maila hobea ematen dugula, ze finalean 4 eta 4 egon izan gara, ez? Orduan benetan lehiara bakarrik mugatzen bagara, askok erabiltzen dituzten argumentuekin, dira asko zen emakume gutxiago gaude, beraz, proportzioan gehiago iristen gara finalera, baina, nik uste dut, aurten, buruz-burukoa emakumebik jokatu behar dutela. Eta horietako bat ni banaiz, Zoragan. Eta ez banaiz, nik ospatu egingo dut. Argi dago erronka pila bat, batez ere feminismo hori dagokionez, bertsolaritzan. Eta orain honintzarekin, etorkizunaz arituko gea, batetik, bestetik Gernikako azokazek eta nekazaritzaz, eta primizia bat ekarriko digu bai honintza, oain ikusiko dugu. Baina gainera, jolas txiki bat planteatu diot, orduan guazen ikustea. Emakumeok bide bat egiten ari gara, beraz oraindik 20 urte barru espero dut gure helburuak lortuta izatea, baina litekeena da hor egotea gu oraindik.
ze, gauzek beti ez dute berez aurrera egiten, oso borrokatu egin behar dira. Eta gero espero dut bertsolaritza anitzagoa esan nahi dut, gaur egun euskal gizartean dagoen aniztasun hori erreplegatuko da bertsolaritzan, eta, pentsatzen dut beste gorput batzuk eta beste izateko modu batzuk bertsotan ikustera ohitut egongo garela 20 urte barru, edo ohitzen egongo garela 20 urte barru. Waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake bitch, but I take Niretzat berezia da Gernikako azoka, ni baserritarra naiz, eta hemengo inguruko baserritarrentzat leku erreferentea delako. Berezia da Gernikako azoka gure amama hor egoten zelako astelehenero. Eta berezia da simbolikoki, azkenean badakigulako fascista Gernika garri zutenean astelena zela ez. Eta bada nolabait herrixumearen simboloa, edo garaiko herrixumearen simboloa, eta nola fascistek errezuten, eta oraindik hor aktibitate soziala eta ekonomikoa egotea importantea da. Eta oraindik egotea lurrean sinesten dugun kamikaze batzuk, ondo dago. Bizigaren bizitza ere horren kontrakoa da. Ez daukagu alternatiba argirik nekazaritza intensiborako, ez daukagu alternatiba argirik lurraren lanketarako, eta azkenean jendeak eginez ikasten du, eta horrazokan jende interesantea elkartzen da. Primizian esaten dizuet Durangonko azokan liburu txiki bat aurkeztuko dudala. Zorrotz proiektu digital berri bat izango da, Zorrotz Igor Meltxorrek bultzatuta. Eta, liburu txiki bat argitaratzea eskaini zidan, izurritearen gaineko hausnarketa batzuekin, eta hori argitaratuko da Durangon. Eta bestela, berrian idazten dut egunero, eta txapelketan nabil buru belarri. Hori da, nire eguneroko bizitza da, goizean Labairura joan bulegora, egin gure eguneroko lanak, berriarako artikulu bat idatzi, eta gero tokatzen dena bertsoak, edo beste kolaborazioen bat, edo dena. Nahikoa da, bada. Naiz edo lagunak, edo batzutan sortan egon, edo ez dakit, edo beste gauza bat. no time to waste my time, I'ma make 'em wait. Jolas hau dago oinarrituta beste batean, ezakit ezagutuko duzun. Norekin egin txortan, norekin ezkondu eta norakatu. Bai. Bale, ni moldatu dut. Pizkat zurera. Orduan, ni plantatuko dizudan segida da, nori buruzko pertsoa ingo zenuken, nor eramango zenuken hortura, baina ez bigarren zentzuakin, Ez, lanera. Exactamente. Eta noren buruan sartuko zinaken. Nik 3 pertsona aukeratu ditut, eta orduan lotura hori marko duzu, no? Zer? Lehenengoa da Andoni Ortuzar. Hau ez dut erabaki hortuan hitzagatik. Rosamari Maguregi. Nire ama. Zure ama. Eta Itziar Ituño. Nik uste dut amari jarriko niokela bertso bat, ze inoiz ez diot bertsotan egin. Hortze erronka, honintza. Bai. Itziar Ituño eramango nuke hortura, ze uste dut garai baten egiten zen moduan kantatuaz eta hitz eginez lan egiteko kriston laguna dela, eta nik sartu nahiko nuke Andoni Ortuzarren buruan. Nik jakin nahi dut, zerk eraman ez pertsona bat, Eusko Alderdi jeltzaleko izatea. Eta sartuko nintzateke gustora Andoni Ortuzarren buruan. Eta ikusteko nuke, berak Euskal Herria nola ikusten duen, eta egiten duten politika hori nun datorren. Nahiko nuke jakin. Hautaketa ona, eta oso ados. Bai, nik igual berdina aukeratuko nuke. Ze hona jolasa, Oso. Tira, orain nire sekzioaren izenari men eginez, galdera kamikazeak egin dizkiote honintzari, eta agurtuko dugu bai. Orduan, aurrera. Prest? Bai. Zein da gehien gustoko duzun, soinua edo hotxa? Musika, orokorrean, musikarena. Zein da gehien gustoko duzun, usaina? La banda. Zein da gehien gustoko duzun, ehundura edo testura? Indabak eta egoten direnean... Ale artean sartu. Edo bai, hori da. Pizka eta meli. Bai. Zein da gehien gustoko duzun, zaporea? Txokolatea. Zure krasen bat, aitortuko zenidake? Badakizu zer dan krasa, honintza? Bai, badakizu zer dan krasa. Ai, eskerrak. Gaztetako maitasun platonikoak. Bai. Bi aipatuko dizkizut. Bi, Josu? Bi daude, bi kras izan ditute asko iraun didatenak bizitzan. Jose Angel Iribar eta Gari. Ez zure lan esparruan edo esparruetan ligatzea posible da? Posible da, batzuk egiten dute. Txaskarri horik? Zontatzeko modukorik ez. Zertan zara superona? Nire ustez, ia ez zertan. Baina nire ingurukoek esaten dutenez, beti behar duenari, behar duena esaten badakit. Hori, oso gaitasun beharrezkoa eta potente gainera. Eta zertan zara traketxa, o baldarra? Zukaldean. Mendia, ondartza, ala sofa. Sofa. Okera, ematen bari da zu, sofa. Eta mendia bizitzeko. Bai, nahiko mendian bizi naiz. Claro. A ber, musika ez badago mendian, non dago ba?
Hori da. Zure amets egingarriren bat? Ines Osinagarekin podcast bat. Enun espero, hau. Nik ere ez, baina berak idatzi dit esateko horrekin amets egiruela, eta uste dut ederra izan daitekela. Zein da, azken urtean gehien entzun duzun kanta eta zer iradokitzen dizun? Entzun dut asko, Xabier Amorizak Angelu Alderekin egin zuen disko bat, eta hor bertso batzuk egin zituen Anbotoren arri zati bat eta bihotza trukatzen dituela kontatzen du bertso horietan. Zer esango zenioke 5 urteko onintzari eta zer etorkizunekoari? 5 urteko onintzari esango nioke hartzeko gauzak lasai, pentsatzen dituen gauza guztiak egiteko aukera izango duela, eta beti ez duela horma buruarekin bota behar. Batzutan atzera egin behar dela eta saihesbide bat aurkitu gauzak egiteko. Ez hainbeste energia gastatzeko horma guztiak buruarekin bota. Eta etorkizunekoari esango nioke, naiz eta hormak buruarekin botatzen hasi zen, ikasi zuela batzutan saihesbideak hartzen eta harro egon behar duela lortu dituen gauzak lortzez. Gogoan duzu zutabiok elkarrekin bizitako momenturen bat? Bai, solstizioak ospatu izan ditugu elkarrekin. Gustora sentitu nahi zen eremu bat izan da. Oso ondo hartu nauzue, oso ondo onartu nauzue, eta oso eskertuta nago zuekin bizitako momentu horiengatik, eta eskatzen da. Ze ondo. Ja, bukatzen goaz. Aurreko konbidatua Ainara Aspi, izan zen, ezautzen duzu? Bai. Vale. Galdera bat utzi zizun, eta zuk urrengo gonbidatuari beste galdera bat ziko jozu eta zakizun ordan. Nik botako dizut, Aspik botaz zizun galdera jakin gabe zuzinala. Eta galdera da, zer da lokartu aurretik buruan darabilkizuna, edo zein da lokartu aurreko pentsamendurik ohikoena edo rekurrentena? Nik uste lokartu aurretik eguneko gauza politen errepaso bat egiten saiatzen naiz. Neburari esaten eta gaur zer gertatu da, zer merezikan du, kazerkez, eta gero nire buruari esaten diot, hau aspaldiko kontua da, ojalá bihar beste egun bat badukazu bizitzeko. Nintza, placer bat izan da. Bale, laster, ez dakit, igual urrengo ekinozioan gaude, ez dakit. Ikus dezagun. Bestela asmatuko dugu aitzak. Senyora, musutxo bat. Ondo jarraizu. Agur! Goiztik egiten diat hots. Zelako hilak ditudan, madre mia. Maravillosa. Zai maravillosa. Berri dezagun hikikasetani. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Arrazoi handia ibai, senyora bat, senyora guztizkoa honintza enbeita, eta orain beste senyora batekin, zeguk ere senyorak baditugu. Interesante. Ja, nahi ez zuten, baina nite senyora bat ez naiz, Horintzari gustatuko zaio senyora ditzea, baina nire ez. Ni senyorita nahiago. Izatekotan senyorita. Nik ez. Izut imaginatzen ez senyorita ibai. Senyor. Ene 8 urte zitunetik. Senyora Teresa, senyora Teresa. Galdera orduan. Senyora Teresa. Tesa, galdera da, Tinderren senyora o senyorita? Tinderren ez da. Andere, barkatu. Andere, Teresa. Joango nintzateke diskotekara hortara, hori bai. Bertatik bertara norbait ezago, ez emozioa, Dokan montatu behar den bigodromo bat analogikoa. Nahi duzunean. Venga, ba. Venga. Bueno, gaurko bidaia hasiko dugu iparraldean, Eskandinavian. Eta zuzen ere Islandian. Esaidazue bota zenbat biztanle dituen Islandiak. Ez begiratu. Ez du balio, online, interneten begiratzen. 30.000. Egunean behin. 30.000. 6.000. Zer diozu? Islandiak 22.000. Zer gutxi, Islandia herrialde oso bada, barkatu. Hiriburua Reykjavik, ez da? Bai, bueno, Islandiak ditu 368.792 persona. Bizi dira Islandian. Oso goitik, baina hurbilago. Bueno, kontua da, hizkuntza demonio islandiera, hori erabiltzen dutela, ez da? Eta lortu dutela munduan leku bat, ikus-entzunezkoetan leku bat egitea. Bueno, esate baterako Netflixen, pixkatarakatuz, aurkituet, 3 serie dauzkatela, arrakastatsu. Direla Valhallako hilketak, oso ezaguna, liburu bat ere bada. Case eta, hau ekarri dizuedana, Trap. Edo, islandieraz, Ofero.
Baina dena ez da Nordic Noir zuk esaten zenidan, serie ilunak, baina ez, Skandinavian egiten dira beste tankera batzutako seriak ere. Eta horren adibide da Suedian egiten den The Restaurant edo, oraintxe esango dizuet, Vartid ar nu jatetxea, eta superprodukzio bada ikusi mesedez. Bienvenue à Stockholm. Merci. Bueno, zertarako kontatzen dizuetan hau guztia? Hain zuzen ere, Euskal Herrian arazoa hizkuntza dela esaten dutelako, ez? Euskararekin noragoaz, ez? Ezin dugu mundura esportatu edo, ez? Euskeraz lan egitea edo euskerazko produkzioak egiteak arazo bada saltzeko orduan. Bueno, Islandiak 378.000 persona bizi dira eta saltzen ditu mundu mailan hainbat telesail oso arrakastatsuak. Beraz, hizkuntza ez da arazo bat. Katalanak 10 milioi dira eta plataformetan presentzia hori ere ez da inbeste islatzen. Orduan, borroka horretan ere ari dira eta gu beti bezala, edo normalean bezala, gu baino arrakasta gehiagorekin. Ez dakit nola egiten duten. Bueno, eta Euskal Herrian zer? Euskal Herrian zenba jende bizi da? 3.193.513 biztanle gara, eta hauetatik 751.700 euskal hiztun. Gogoratu, esan dugun bezala, Islandian 378.000 persona direla. Orduan, aurrekoan pataiak euskaraz taldeko ordezkariak Eusko Legebiltzarrean egon ziren eta datu zehatzak eraman zituzten, ez? Gaur egun ez da euskarazko telesailik, ez dago, plataformetan, etxean hainbeste erabiltzen eta geroz eta gehiago erabiltzen ditugun plataforma horietan ez dago euskarazko telesailik. Beraz, zer dago honen atzean? Zergatik ez da euskarazko produktorik saltzen edo bultzatzen? Niretzat, konplexu kontua da. Pentsatzen dugula, gure hizkuntza ezin dela esportatu, ez? Baina, nabarmen geratzen da, beste munduko zokoetako hainbat hizkuntza saltzen direla eta ez da arazo bat hori ez, plataformetan edo mundu mailan ikusteko orduan. Bueno, Ane Garitan Aindiak prestatu digu bideo bat, honen inguruan, izan liteke? Aitortu dezagun. Guztiok ordu asko ematen ditugu pantailan aurrean, pantaila horiek txikiak, ertainak, naiz handiak izan. Baina euskerazko kontsumoa eta eskaintza estatuz bat euskaldunon behar, nahi eta aukerekin. Horregatik esaten dugu ezinbestekoa dela ikusentzunezkoen alorrean jauzi bat ematea. Jauzi bat euskerazko ekoizpena handituz, bai telebistan, bai zineman, naiz bestelako euskarrietan. Plataforma digitaletan, euskerak duen presentzia ia anekdotikoa da. Zinemaretoetan, urtean bataz beste esainatzen diren 700 filmeetatik, 102 inguru dira soilik euskera. Neuke pantaiak euskaraz ekimenarekin bat egiten. Dagokigulako, behar dugulako, eta gure eskubidea delako, pantaiak euskaraz. Bai instituzioek eta bai guk herritarrok, sare sozialetan, telebistan, interneten eta alden leku guztietan, ni ere pantaiak euskaraz ekimenaren alde. Nik ere pantaiak euskaraz ekimenarekin bat egiten dut. Zudurgorriak eta gure lagunak pantaiak euskaraz herri ekimenaren alde gaude. Gure koloreak Euskal Herrian munduan partekatzen jarraitzeko kultura eta ikusentzunezkoak euskaratik eta euskaraz behar ditugulako. Alegia euskaraz behar ditugu. Alde batetik izango genuke ere beharra azpitituluak euskaraz izatekoa, ez da? Zuk ikusi dezakezu Islandieraz dagoen serie bat, baina azpitituluak euskaraz izateko eskubidea ere badaukagu. Hori alde batetik eta gero bikoizketa ere euskaraz izan dadien. Eta hirugarren pauso bat izango litzateke gure produktuak euskaraz sortutako eta ikustutako produktuak munduan saltzea. Horretarako egin behar dira, kalitatezkoak. Zakit ikusi duzuen jatetxea ez, hori, eta da superprodukzio bat, hor dago inbertsio ikaragarria dirutan.
Baina egia da, lehen esaten zen, ez da, eta oin ikusten ari ginalakik hitz egiten, eta hori datorkit pixka bat burura batzutan, ez da, komplejuz betea gaudela, eta badakit, eta egia da. Eta hori da hausnarketa baino, amorru ere ematen dit, beti komplejuz beteta. Noiz letxe bukatuko dira. Amorru eman beharrean, igual zerbait egin beharko genuke, asumitzeko edo sinesteko, benetan, gure hizkuntza salgarria dela mundu mailan. Ez daukala, Islandiera baina hori sinisteko ere baliabideak ez da hemen argia besteen teilatura botatzea, baina hemen daukagu beti esan dago, izugarrizko sortzaileak ditugu, izugarrizko aktoreak, bikoizketan izugarrizko jendea, osea, badaukau materia. Baliabideak akaso gutxiago edo laguntzak akaso gutxiago, baina zein da urrengo pausua, zein izan daiteke esateko, baina esaten zen dena ez dago, ez da... Jakiteko zein den urrengo pausua, jakin behar da, arazoaren oinarria zein den, edo jatorria. Ez da? Bai. Eta zein da? Zuk hain beste horretatzen dituzun konplexuak esango nukerik. Nik ez hori bakarrik, Islandia bada estatu buru jabe bat, non krisiaren aurrean erabaki propioak hartzeko gaitasuna erakutsi zuen eta erabaki propioak hartu zituen, beraz, buru jabe izatea bada garrantzitsua. Ikusi beharko genuke beste hizkuntza gutxituak, beste herrialde, beste estatu batzuetan urtu egiten diren hizkuntza gutxitu horiek hiztun gehiago edo gutxiago eduki gaitasunik baduten, eta ez nago Mel Gibsonen superprodukzio batean modu folklorikoan egindako aimara batzuen hizkuntzataz edo, ez? Eta esaten ari naiz, badaukate euskaldunak baino hiztun gehiago duten hizkuntza gutxituak aukerarik ez badia bere erabakien jabe hori sustatzeko, hori ere hor badago. Ez dala bakarrikan euskaldunen ezintasuna, badala kanal horiek, Netflix, Amazon, ez dakizerre horien aurrean negoziatzeko orduan estatua zeran edo ez ere. Ez da berdina eskatzea herritar, ez dakizen bat 1000 herritarren sinadurarekin Disney euskeraz jarri, edo estatu buru jabe batek eskatzea Disneyei. Estatu baten menpe zauden momentuan lehenengo estatu horri. Netflix bezalako plataforma bati berdintzaiola, estatu buru jabe bat zaren, ala ez. Alegia, produktu on bat saltzen badiozu, eta potentzialki salgarria den zerbait saltzen badiozu, Netflixi berdintzaio buru jabea zaren, ala ez. Ez nik esaten dut hori euskaratzeko, pantailak euskaratzeko edo gure gazteei eta sareetan edo horietan erabiltze dituzten, konsumitze dituzten kanpoko serieak eta euskaraz ikusteko aukerari dagokionez. Bertako sorkuntza errementari dago Netflixen, edo egonda, eta uste dut badaukagula zer kanpora eraman, eta badaukagula, baina niz egiten ari nintzen gehiago, hori ez, gure umeek ETB batetik kanpo, ez daukate euskeraz konsumitzeko aukerarik, eta gure umeak YouTube zaleak dira, eta plataforma horietan mugitzen dira oso eroso. Eta hor daukaten eskaintza guztia hizkuntz nagusietan dago. Egon daiteke zerbait... Hori da, kontua ez, pixkate hitz egin dugunan inguruan, instituzioen partetik nolabait bai beharrezko da postu bat, ezak izan da nire kamera, baina Zupiria jaunari bai eskatuko niokela, ez, kulturatik baliabide gehiago, lehen aipatu dugu. Baliabide kontu bat da, eta politiko, da kontu politikoa. Borondate bat egotea, eta hitzarmenak egiten diren bezala, ez dakizte petrolelakin, ez dakizte lurralden dagoela ez dakizer, egotea bentsat bultzada hori, ez? Eta YouTubeen beharrezkoa da, dirua sartu eta baliabide ekonomikoa jarri sortzeko euskarazko produktua YouTubeen, ze posible da, berez YouTube da doainik, ez? Baina beharrezkoa da, gizton produkzioa eta bintzat baliabidea jartzea. Argi dago, kalitatea eskaintzeko dirua behar dela, ez da. Oso horretza da, ikusentzurezkoetan oso argi islatzen da. Zenbat eta diru gehiago inbertitu, orduan eta politago ateratzen da, eta kalitatea handiagoko. Bortxe, utziko dugu gure aldarria, pantailak euskeraz favorez, osea, guregatik, gure atzetik datozenagatik eta gure aurretik datozenengatik ere, baina bueno, aldarriz aldarri, zeinek ditu aldarriak beti gurean, Ekil doktoreak. Naroak aipatu dizuen bezalaxe, jarraituko kontu hauei tiraka eta tiraka, baina guazen, mesedez,
Kalifornia alderaino, euskarari helduta hori bai, Entzuten duzue sintonia hau oso ondo ezagutuko duzuena, eta sintonia honen bidez nora helduko gara, Kaliforniara ez, baina Kaliforniara ez, baina kanbora, bai. Me jode lo de no hablar en euskera y no poder comunicarme en euskera. Ya sé que no tengo perdón. Ja sé que no tengo perdón, esaten zuen, Mahoma nola ez zaitu barkatuko, nola ez duzu izango barkamenik, Mahomak bazekien gainera haundia zen, oso haundia, eta euskaraz bazekien, zerbait bai, eta akaso berak nahi beste ez, baina jakin bazekien. Hemen ez dauka Guardia Zibila, baina Esan dizut da, euskeraz bazekiela, hau kanboko topagunea zen, asko bertan izan ginen asko eta asko, kanboko gauzapezak uste baina milaka batzuk gehiago hori ere ziurtatzen dizuegu edo nola ere zergatik dakarkigu guzti hau euskara, Mahoma, Rip, ulertuko duzu, Bagoaz pixkanaka, aipatu dugu 20enea, aipatu dugu euskara eta pantailak, eta zergatik ez, ari honetatik tiraka segita ere, euskara eta rock erradikala ere hartuko ditugu gaur izpide. Nahi ditugu zenbait kontuala ere berrerabiltzea gauza eta ohitura ona delako. Badakizue Ripen sintonia, euskal edabideak, Guardia Zibila zitzen gabe ezin da honetaz hitz egiten segitu, aurrera mesedez. Gaurko egoeran akaso barkabean igaroko dela, baina gaur dira 3 urte eta armagabetu zela. Urruti diruditen, gaurtik begiratuta iraganeko zerbait bezala bizi dugunean dagoeneko. ETV batek nola eskainiko duen gaur etxekoak izeneko komedia telesaila. Idazaren nagusian ez dago aparteko arazorik. Bueno, izue, rock erradikala eta gaur egungo teknologia digitalak baliatuta, izue, kolpez-kolpen alako bihurrikeriak egita gustatzen zegula eta segituko dugu, pixkanaka bagoaz eta gueren martxa hartzen. Kanboko topaguna aipatu dizuet, Mahoma handiare ikusi ahal izan dugu, euskaraz etzekiela, bazekien baina, gehiagorik ekarren izan dizuegu, izan ere rock erradikalari buruz, arrasaten hilabete honetan zehar ez donk amaitu egiten edo ospatzen ari diren honetan, materiala arakatzen hasi eta nola ahaztu kanboko kontzertu sonatu hau. Izan ere, hamarkadan izan zen, pisu handiko taldea Rip Euskal Herri osoan eta Euskal Herritik haratago, baina ez ahaztekoa duela 21 urte bertan bildutako milaka eta milaka gaztaren aurrean egindako azken kontzertu historiko hau. Kalifornia eta entzun, zer gehiago dion supiz galduei buruz. Paraika, sin mecheros, sin mecheros. Bueno, eta estribioa baute genekien, ikus dezagun. Bueno, ikusiko duzu hor jendetza bazegoela, eta hor gazte jendea ez da orain oso ondo ikusten, ikus dezagun, zenba jende zegoen bertan. Ez dugu oso ondo ulertu, Mahoma nola zen, Guardia Zibila eta Kaliforniarena, mesedez? Aizue, ezaguna egiten zaizue, sintonia ereserkia, hau ere ereserkia bat da, Hau toki batzutan ziur ez zaila bereziki gustatzen, baina jakin eta ondo ezagutuko dute gainera, baina
Aizue, pixka bat sentimental jarri naiz nire bintzat. Kanboko egun hartako azken zatitxo bat, mesedez, Andrea Barrura. Hemen ez dauka Guardia Zibila, baina Zientak merri. Bueno, ikusten duzu, rock erradikala utzetako arrastoa ez dela nola nahikoa izan. Hor entzun nahi nuen zatitxoa bazen, enamorado la muerte esaten zuena, eta nolabait agurra ere bazen Mahomarena. Agurra, eta agur hori gogora ekartzeko ez donk amaitu beste urte batez, Arrasaten, egunotan 11 telebista ere bertan da, eta aizue, lehena, oraina eta aurrera begira jartzeko gaitasunare badute Arrasateko mugimendu honetako kideek eta mai gurumuru benetan interesgarria eta gaur zertaz ari gara hizketan euskaraz. Euskara, roka, badago zer esanik, ez pentsa. Aurrera, Andrea Lopetegiren lana dau. Ez dut uste rokak euskaldudunik ezer. Izatekotan batzun jarrera izan da oso kontuan hartu dana, ez da? Bueno, ez dakit, Roberto Mosok euskeraz kantatzeak izango zuen kolpe handi bat, seguraski, ertzainak euskeraz izateak ere bai, eta nik uste kolpe handi bat emantzula Kortatuk. Uste dut, Kortatuk erabakizunean, taldea ustea, euskalduntze prozesu nahi zielako, eta ja urrengoak euskaraz behartzulako, beak ere euskaldundu zielako. Nik uste horrek zedarri bat jarrizula, ez da? Eta negu gorriak ekarrizula hori. Baina esate izu nik uste jarrera kontu badala eta batzuena. Eta gero bere kontestura ekarrita beste garai bat zan. Orduan nik uste identitateak askoz ere indarra handigoa zeukan gaur egun baino. Gure identitate horren bila jende asko juntzan, aeka peto zebilen. Euskaldunak ez zirenak ere horren bila jo zuten, ez da? Uste ezin dela bereizi roka eta kalian gertatzen ari zana ere. Bazan, jarrera bat, euskaldun bezala agertzeko, euskalduna naiz eta arronago, eta hori dana zegoen. Gaur beste modu batea ikusten dira gauzak, globalizazioa hor dago, orduan ez zegoen. Musika beti dago, hor dago, eta sekulako garrantzia dauka. Tokia galdu dutena gugea. Musika, gure musika, hemen egiten zan musika, hor zegon, toki guztitan zegon, jende guztiak jotzen zuen kontzertutara, ondo pasatzera, ni zer dakit, ez? Gure kulturaren barruan zegoen oainez, orain digitalizazio osti hortan denatan guk tokia galdu deu, ikusgarritasuna galdu deu, bat edo beste nabarmentzen da, baina gehienak putzu hortan galduta. Eta ez du zeikusik inglesez kantatzeak edo euskaraz kantatzeak, Hor daukagu berri txarrak, ez da? Edo geneukan, euskaraz kantatuik bide aski zabala induna, ez da? Beraz, hizkuntza ez da arazoa, beste zerbait da. Eta hor daukagu guk arazoa, gure komunikabide, gure kultur teknikarik, noaino utzi diogun globalizazio horri sartzen, ez da? Netzat koska hor dago. Baina musikak sekulako indarra dauka, eta uki du, eta ukiko du. Igual, erantziko nuke, garai hartan asko, eta guendik ere, bazeon ustel bat, nire ustez, rokak inglesez behartzula. Edo, seguraski, entzuten zan gehiena inglesez zalako eta bar, ez? Eta moda kontu bat ere bazala iruditzen zait, edo behintzat sinismen hortatik egiten zana. Seguraski gaur egun reggaetona castellanoz indarran bezala, behar bada, ez? Bazeon hizkuntza eta musika motarekin lotura hori behar bada, edo behar bada gabe beharko elukena, ez? Bai, egoten da, lotura artifiziala da, oso azalekoa da, baina 16 urteko gazte bati lotura hori esatea hori ez dagoela, nahiko zaila da. Bai, eta egia da hori reggaetoia eta horrek gauzek
oindik ez dela hain normala ikustea euskeraz, baina nik uste dut musika dela, eta gero gara estiloak niri ez da guztan generoak. Ez dakit, hori igual musikari ontzako askotan ez da erreza, ez da galdetu duten, eta ze estilo ditzen duzu, eta hau eta beste, baina esketzuten dut hau eta hau, eta... Oso harrigarri egite zait, gaztea edo EITB edo berdin da, jartzeituzten musikak, talde inglesak, amerikanoak, sekulako informazio pila emate izue, baita ze koloretako kantzontzilo jazte dituen, eta Euskal Herriko taldeak nola agertzen dira. Bueno, ni alako naiz, eta Euskal Abestia nire gomendatu nahiko nuke, behakin behar du bere buruaren promozioa, lotxa-lotxaina, mesedez, hori ez da serilloa. Irrati eta telebista publikoan, lotxagarria da zelan begiratzen den gehiago audientzia, kultura baino. Eta horrek ez teko zentzurik, ez? Eta bueno, musika alternatiboan munduan holan izen da. Osea, horrek irauten deu, hor komunitate bat dauelako eta jarraitzen dauelako purbet eskibetan horrek sartzen dut zuen gauzek. Hori Spotify eta gertzen jatu zen listak eta horrek, horretatik kanpo bizi garanok, beti hori gitxi batzuk izango gara. Nik uste kontzertu txikiak eta formato txikia nire gustorako egokigoa da eta gure herriaren txikitasuna ikusita uste dut hori dela guri... Formatu txikiaren aldekoak, orduan. Hemen hori gaztetxen zirkuitoa dekogu eta hori ez da leku askotan pastan. Oso garrantzitsua da musikariontzako, hasibarriontzako batez be, zelan hori herri bakotzean hile gaztetxe bateko zuen eta holau zirkuito baten jotea eta gero dauen giroa gaztetxetan joteko momentuen be, nik gustokoen dekotena eta gero publiko duen be bai, izango da gustokoen dekotena, zer ganera benetan ikusten zuz taldeak, eurretik, trampa barik. Eta gaur egun, esaten zut, ETV-i, euskara gelditzen bazaizkio 500 urte, ETV-i 100, ETV bati. Eta mantenduko da, askotan mantentzean bezala, korrektismo politiko bategatik mantendu beharra dagoelako kanal bat, beste gauza asko mantenduko din bezala. Emateit itxura liburu batzuk subentzionatu beharra daudela bezala, euskeran alde gaudela. Postureo bat. Postureo bat, eta zuk euskara imezu, normalizatu alde guzitan, obligau langile publikotan euskara ikastea, euskeraz lan egitea, eta orduan izango normala, eta besteanak izango partxe puta batzuk, ezertako balioztuenak, nire Bueno, ikusten duzue badela girorik arrasaten, eta oroimen historikoaren ariketa ez dela ez bakarrik erorien aranarekin lotuta, edo eta oraindik esartuta dauden ezur horien bila baizik eta oroimen historikoa hau ere bada. Mai inguruaren laburpena hor duzue, osorik ikusteko ez, garbitzeko ez, ikusteko aukera ere baduzue, 11aren YouTube kanalean eta baita webgunean ere, baina izango da gehiago, 4 mai inguru direlako guztiera eta gu guztiak ere jasoko ditugulako esklusiban. Ez esklusiban ez, baina gu bakarrik joaten gara beraz. Alaxe izango da, kasik azken emaitza hori. Aizu, lehen aipatu dizuet Mahomaren bukaerako mezutxo hori bageneukala eta nik neuk jan egin dut, beraz, ekilen atal honi bukaera eman aurretik, mesedez, Mahoma, zabentokian zaudela, Kanbo, Durango, parran, kultura, oin harrapatu nazue.
Ze, Durangoko azoka, ikusita pixko nola dijoan ez dakit urrungo astetakoa, baina nik jabintzat itzorduak hartu ditut Durangoko azokarako. Txalapartan daukat, ikustaldia estanean, 10-etatik 10-8-ra, Susaetan daukat 11-etatik 11-20, eta Susaetan, hijo, sus, barkatu. Eta daukat, gero, azkena, ez dakit noiz, atxaldeko 5:04. Eta pasaportea eman beharko da edo nola da kontua? Ez dakit? Pasaporte, baina Ze pasaporte? Ze pasaporte. Badakizu zer petatuko lukeen agian Durangoko azokan, han pasaporteak egiteko Euskal Herriko pasaportea, COVID pasaportea. Hor, ideatxo bat. Aizue, akaso Euskal Herripublika eraikitzen hasteko lehen urratsa izan daiteke, pasaporte hau. Baina naroak oso argian egin duen kontzeptu lotura honetan, ez da gizar esan nahi nizun, azte egin zait. Baina, etxon, baina bazen gauza interesgarri bat, parrandaren kontzeptuarena naroa ez dakit jabetu zareten, baina saioaren hasieratik ez dakite, labiren desartikulazioaren ondotik badabil, ez da, pixka bat zirrikutuaren bila, baina kontuz, Glasgowtik bultatu da Jonan. Eta zer botan daukazu zuek argitaletxea? Baina hartu duzu diskoteka, Tinderrekoa, hori ere importantea da. Eta zergatik ez egin, ze dokan. Zergatik ez egin Durangon, olako kedada masibo bat, Kafean zukean? Durango azokan, egin Tinderreko movida. Ez, haundia. Itzein behar dugu kaixo maiteako ekin. Tesa, zuk esaten duzuna da, stand bakoitzak bere liburu eskaintzaz aparte, Tinderreko eskaintza bat, katalogo bat. Kaixo maitea. Kaixo maitea, baina zer idazleekin edo... Ez, publikoaren artean. Publikoaren artean. Bueno, bendik guztu dut hau... Apuntatu behar dezu eta auskalo. Eta kanpoan egon daitezke telematikoki, ez? Elitzateke, handauden euskaldun edo euskaltzale guztien artean, Tinderren aplikazioan izena emana dutenak, edo kaixo maitean emana dutenak, badute aukera bat, ez? Hau zer da, txipiroien joko horretako historia bezala? Txipiroiak, egin bat txipiroien jokoa. Txipi jokoa. Baina nahi segur dago arrakasta itzela. Zigur, Bai, Bai, egintzuk. Han, garai hartan dokan egin zenuen bezala egin azokan. Igual orduan? Bai. Bale, baina masiboa. Masiboa. Bueno, Batezkolpek dokarekin badu alako tratu berezia. Kaso dokan 2016 atzean geratu zen. Eta oin esan dezagun egia jarraitzen dute, atzo, esan zuten orain dela egun batzuk, orain neurri berriak izango ditugula, eta jarraitzen dute kontzertuetan eta horrelako kultur ekitaldietan, ura bakarrik edatea nik horruzten dut, ez? Durango ja asoziatzen dezue eta ez. Ura bakarrik edan behar dezue kultur ekitaldietan. Hori kanpoan egin daiteke, kalean egin daiteke nahi dana. Itxoin. Bueno, hori da. Itxoin. Depende lokatza edo ez. Hori da. Bai, alako gauzak egiterako orduan akaso hobeda mugaz bestalde pasatzea, Nafarro aldera, esan nahi dut. Nafarro aldera. Baskongadetatik ateratzea gauza interesgarria eta segurtasun kontuei begira ere batzutan beharrezkoa izango da, etorkizunean ere. Zergatik uste duzu bertso txapelketa nagusia Nafarrora pasa dela? Zergatik uste duzu, hola, estrategikoa? Oso estrategikoa. Oso estrategikoa. Oso estrategikoa izan da. Durangora joteko osma daukazue? Bueno, uste badigute irekitzen badute, ez? Edo zita prebiakin izango da? Zita prebiak esan dute, ez? Izango da presentziala. Bai, esan zuten, baina noren labiak esaten baldin badu. Labia ez da existitzen, kontzeptu bezala ez. Barkatu. Aholku batzordeak edo esaten baldin badu, edo ja dagoeneko... Esan lasai. Edo Sagardik esaten baldin badute Durangon ezin dela hainbeste jendeko ezerre antolatu data horietan. Nik jarriko dituztela, lako bankutan dauden horiek, eta hialak batuko dituztela, sartuta. Eta metro terdi personen artean, distantzia. Orduan aprobetxatu hor genuen Donostia Behobia, eta 25.000 pertsona zirenez, bakoitzan liburu batekin ateratzea korri egitea. Eta hori bikaina izango litzateke, argitaletxe bakoitzak 25.000 personaekin kontu gehin da, argitaletxe guztian bakoitzan liburua eta gehiago ere atera zitzateketena. Baina beldurnez balitekela Durango ez egitea, baina futbol partidak
egiten jarraitzea. Bueno, ez daukaz alaintzi izpirik. Bueno, hasiko gara, futbolarekin sartzen hasi behar dezute? Bai, beste behin ere. Bai, eta San Tomas txerriak muixuko eramango du edo ez, esken nahi horrek metien hon sin bidez. Hori ere ez dakigo, Santo Tomasak ospatuko dira? Bazirudien, aurten San Tomas eta San Sebastian aseguratuta zaudela, baina... Bueno, euskalo, oraindik. Ikusteko. Neko goiak alkatetzen segitu neko balu, begetokia mantendu baluke, baina, bueno, izu, nik beti esaten dut. Alako erabakiak hartu behar ditu nari bozkapon bai oso, Bai, hartzen dula, egia da ez dela errisa, hori egia da, ez? Erabakiak ez dira errisak, ikusita gauzak ez dira errisak. Bueno, guk umore puntuarekin egiten dugu eta jarraitu dugulako. Eta Durangoko azoka izan edo ez, izango delako eta joango garelako, ezta? Bai, poteo elegantera. Poteo elegantera, Tesa, Tinder, poteo elegante, liburuak eta diskoa daude, gauzatxo horiek, Hori gutxikoa da, hori bigarren mailako. Bueno, datorren astean egin dezakegu alako ranking bat, azken urtean zenbat liburu, bueno, azken 10 urtetan zenbat liburu irakurri dituzu? Azken 10 urtetan Durangoko azokara joan eta etzarenean sartu ere barrura eta zuzenean kalera joan zerenean poteak hartzera? Beste ranking bat? Beste rankingen bat okurritzen zaizua? Baldakizu zer den Durangoko azoka? Parregin, bai, hemen Gipuzkoa zentrismo honetatik. Ze Durango Bizkaian dago, baina gehienak Gipuzkoarrak bertan, Hori beste meloi bat da. Hori beste meloi bat da, beraz, beste batera utziko dugu. Bueno, utz ditzagun gure meloiak, utz ditzagun gure meloiak. Eta bueno, goazen aurrera, ze ikusten ari naiz pixkat desbariatzen ari galela alde batetik bestera. Eta bueno, orantxe Ekil doktoreak ere erakutsi dizkigu rock radikala, Euskal Herriko rock radikalak eman digunak. Baino, musika asko daukagu hemen. Askotan izaten dugu kolpez-kolpken labi hitz egin eta ja, sondan. Eta radikala gainera. Ez edozein musikari, zeren guk honak hartzen ditugu musikariak. Bikainak. Eta albumek edo sorkuntza zerek, beti badute zerbait atzean, guk etekin atera nahi duguna, Miriam Makeba kasu. Miriam Makeba kasu. Zein da Miriam Makeba? Ama Afrika, horrela esan da bai, ez da? Miriam Makeba. Ama Afrika entzuten hau ez da, askok Ama Afrika, zein Ama Afrika entzuna bestiak eta ditu izugarrizko abesti ezagun pila ez da, baina askotan hitz egin duguna hemen ez da, ze gutxitan entzuten ditugun askotan emakume sortzaileen kontuak ez da, eta derrepente izenak esan, eta eta zein da hori, eta entzun edo irakurrita, hor ere lana daukagu egiteke ez da, gure emakumeak izan direnak eta egin dituztenak ere gogora ekartzea ez da gurean? Bai, wikitez jarriko nez eta esan berdet, Miriam Makeba Johannesburgon jaio zela, 1922an, eta Italian hil. Eta, bueno, Hego Afrikako apartheidaren irudietako bat izan zen, eta horregatik importantea, eta emakume izan da, are importantea da. Eta garrantzitsua, Grammya irabazi zuen lehen emakume beltza. Pentsa.
ez zala errexo izango ere. Bai, esan, Mila bederatziehun eta hirurogeita batean. emakumea, beltza, apartheid sistema batean jaio eta bizi izandakoa eta horrela, eta lata guztiz ere referente musikala izandakoa, ez? Pixkat lotuaz, batzutan hizkuntz txikitua, herri txiki batekoa izateak eta konplejoak kendu, eta benetan produktu onak egin daitezkela, ez? Horrelako erakusle. Eta beti ere, zuk aipatu duzuna, ez? Emakumeak zenbatetan ahazten ditugun, sistemak zenbatetan errepikatzen dizkiguten irudi batzuek, Elvisena, Bob Marleyena, ez da gizer, eta hau horrelako efemeridi batean ekarrita gogoratzen dugu, baina bestela, inork ez genuke jarriko gure top zerrendatan, ez? Beti joaten zaizkigu gizonezkoen izenetara, eta barkatuko diguzue, ez gaude obsesionatutak. Hau ez da bakarrik berez sortzen den zerbait. Hau sistematikoa da, hau gertatzen da, gertatu dadin gauzak egiten direlako. Emakume sortzaile on asko dago munduan, eta programa honek bozgailu bat izan nahi du. Eta sortzaileak izan bakarrik ez, Miriam Makebak garai historiko oso konkretu bati soinu banda jarri ziolako, ezta? Pixka bat horregatik gaur aipatu ditugu soinu banda ezberdinak, Errigorak badu berea, Nafarroan dagoen berpizkunde horrek badu bere soinu banda, garai bakoitzak badu bere soinu banda, eta Hego Afrikako berpizkundea eta hain ezagunak diren akaso gizonen izen horien ibilbidea hainbat pertsoneko osatutakoa da eta kultur esparrutik hor ere mugimendu oso bat egon duzelako, ez? Akaso Pantera Beltzak ere ezagunak egingo zaizkigu, baina zen horaloko lotura ziklikoa egiten duen baita sorkuntzak berak ere, ez? Eta ez bakarrik musika bera, baizik eta estetika afrikarra bera balioan jartzea berriz ere, gaur egun hain modan ikusten ditugun zenbait janzkera urte luzez, ez, zapalduak ere izan direlako, emakumeekin lotutako janzkerak izan dira gainera bereziki zapalduak izan direnak, ez dut esan gorein Santo Tomasetan guk ez egiz aldarrikapen egiten da, baina, humore batza pixka batera utzita, ze importantea den, ez, memoria eta kultur ondasun hauek ere bizirik mantentzea, ezta? Eta kaso oso efemeride borobilare ez dugu hautatu, baina esan genuen, Miriam Makeba, bai, emakume hau berriz ere lehen lerrora ekartzeko, arrazoi pixuzkorik ere ez dugu bilatu behar, nolabait, garapen kultural planetarioa ere horrelako figuren baitan ere badijoala. Egia da, gainera nik uste dut batzutan historian gertatzen direla horrelako gauzak, ezta? Hartzen dira ardatz bat edo bi olako kasu batean lasai geratzeko kontzientziak Aretha Franklin datorkit burura, ez da? Ematen du Aretha Franklin emakume beltza aldundua, begira, nola ez historian zelekuia, baina Aretha Franklin zen bat, eta zauden izugarri pila, eta Aretha Franklin osona, baina baita Ama Afrika ere, eta beste egin bat, ez da? Lenguan pixkatarira datorkit, orain dela bi aste ditzen genuna Lourdes Iriondo, eta ez da, batzutan ze paper ematen diogun emakumeari, eta benetan ze paper izan zuen, ez da? Pixka bat inguru hortan da historia, ez da? Emakumeak egin dituztenak, eta bueno, guk hemen, eta espero dezagunez bakargan guk hemen, baizik eta jende gehiagok ere ateratzea, ez da? Emakumeek egindako lana, oraindik ateratzeke dagola eta oraindik isilarazia daudela, eta ez orain dela 60 urte, oraindik ere badaukagulako nahiko lan emakume sortzaileen lana azalaratzeko eta argitaratzeko, ez da? Bai, ezakit, azkenean ezin barko dugu, igual historia idazten dutenak gizonak direlako, emakumeak izan barko dugu, eta irauliko dugu eta alderantzizko egingo dugu, bakarrik emakumeak aipatuko ditugu historia liburuetan, ea zerbait aldatzen den. Ze oso bitxia da, hori ez, emakume askok, gauza asko egin izan dituztela historian zehar, eta gero ez direla agertzen, eta baina zer da, konspiranoiko jarri behar dugu, eta benetan pentsatu behar dugu, hau desagertarazi duela norbaitek, edo ez? Bai, zalantzi gabe. Bai, horrela, baina nik orain dela 6 bat urte edo horrela pastorala, badakitekinek ez ditula oso gogoko, nik asko maite ditut, pastorala egin zuen. Biziki maite ditut, biziki maite ditut, baina batez ere eguneratzeak egin da, ezta? Makilaren zera hori, baina
haurtzaroan 5 orduko pastorala irenstea euritean. Bere mamuak alde batera utzita. Gogortzen zait, zaildu egiten zaituzte pastoralek. Bizitzari aurre egiteko. Nik maite, zure traumak alde batera utzita, nik maite ditut oraindik ere gogoko du. Mire, euskalduna izateagatik eta iparraldeko izateagatik ez du zertan. Gustagarria izan. Ez, baina nik maite dut, sentitzen dut, rip kontzertu batera inoiz ez naiz joan, pastoraletan alegintzen naiz urtero joaten. Bakoitzak bere gustoak ditut eta ez ditut horregatik epaituko. Orain dela 5-6 urte horretara nentorren, Akitaniako Leonor izan zen pastoralako protagonista. Leonor Akitaniakoa nire historiako emakume, erreferenteetako bat da, eta pastoral horretan tamalez, emakume horretaz eman zen irudia zen oso iaia ridikulizatzerainokoa, oso txoriburua zela, etengabeko maitasun kontuetan eta korapilatzen zela, eta ez da gizaretala eta pena izugarria eman zean. Egia da, pastoral hori gizonezko batek idatzi zuen, emakumezko batek idatzi izan balu berdina izango zen musika aldetik, ez dakit, baina historia diferentea izango zen ziur nago. Musikazari garela ezin diot utzi hau esateari, ze honek ere hautsak arrotu ditu, eta ja utziko jazuekin hau zuri esango dizu zuzenean, gainera orain badakizue COVID-a eta ez dala tapa dala, kontzertu asko bertan bera geratu ziren, eta orain Lapoiaren kontzertua berriz ere jarri omen da, abenduan omen datoz berriz ere Donostira, kriston kakanaste egon da sarrerak aldatzearekin ez, eta kartelan ere batzuk azaltzen omen dira, beste batzuk ez omen dira azaltzen, haserrak omen daude. Ze polita da Euskal Herriko sormena, ez da ekine? Baina eske, askotan aipatu dugu, Euskal Herria bestela zer litzateke. Hain herri txikia, 3 milioi bat, ez askoz gehiago. Diaspora edo Euskal Komunitate globalizatua zertxo bai gehiago, baina ez askoz. Hori eintzat hartuta, eta estel bat, gorrotu ditu, estel bat egin ezkero, emaitzan litzateke, gustatzen zaigula bizi batean bizitzea. Baina zer gertu da? Kartel batetik bestera talderen bat erori dela. Eta xerre publikoak egon direla. Orduan, Lapoiaren kontzertuan nola ginen emakume ez hitz egiten, goazen talde bat ez hitz egiten Lapoia. Orden hau zita Ebaristo eta horrek ere bere trauma ditu. Agian Ebaristo ere pastoral bate eramango zuten txikitan? Nik uste dut pastoral bat egin beharko litzatekela Ebaristoren bizitzari buruz. Horta jongo zinateke. Baina hori beste batera utziko, ez denbora gainera datorkigu. Baina egia da, kontzertu horrekin ikamikarik ez da falta izan, eta egia da gizonezkoek osatutako kartel batetik bestera gizonezkoak izaten segitzen dute denek, baina talde bat ez dago zutagarrez da gari. Baina ez dugu hemen segituko, taldeak maitasun oso gainerako taldekin errespetu handiz jakinarazi duelako, besteak beste, kartel horren aldaketaren berri edabideen eskutik izan dutela. Baina horretziko dugu. Asterako nahi baduzue gai interesgarria, baina gaur tarterik ematen ez diguna. Gaur ez daukagu ja tarterik ezertarako. Beraz, maitzan joan behar dugu, kuadrilla. Zer utzen zaizue, hasieran esan dut, ja maitzeko eta ja borobiltzeko saioa, korrika badator, oraintxe jakin berri da, ezta? Amurriotik Donostira, Pirritx Porrotx eta Mari Mototx izango dira omenduak gainera, merezia. Eta izango dugulakoan, beraz, galdera zeleno hasi baino lehen egon gara. Eta zu korri eta batek esan du, nik 500 metro ere ez ditut korri, ez da lekukoa eraman nuenean ere. Bestatek esan du, korri zertarako. Eta esan dut, guau, hola gabiltza, korri egin behar alduzu. Eta azken txistea, korri. Korri? Tinderraz ari zineten, goiz hasieratik bukarera, igual dio. Korrika. Hori beste baterako. Ez da terrakatu, bai. Lotura perverso. Bai, hori hile kolore aldatuz. Ez, nik korrika eitet, jendilegia. Bueno, Amurriotik Donostira, 21tik, ez bana izoker apirilaren 9-ra. Martxoko 21 apirila 9, korrika badator. Eta 11 telebista bertan izango da korrika, Euskal Herrian barrena ez aztu, kilometroz, interneten dela horre. Igual, hemendik pasatzen danean, Donosti... Eta egiten badugu kolpez kolpe bat korrikan zuzenean, baina korri egiten dugu bitartean. Furgoneta bat emarro.
Hori, furgoneta alokatu dezakegu golfeko kotxe egitako bat. Ekin harina, kaja registradora batekin numeroak egiten, eta uste dut ez dutela ematen. Ez, ari naiz pentsatzen fusio bat egin daitekela. Korrika eta bestelako aplikazio batzuen arteko fusio bat. Tinder korrika bat. Eta akaso hortik izango dugu. Korrinder. Xoxa etekina. Korrinder. Hori ematen dut Grinder. Grinder da beste gauza bada. Bueno, pues gudo Kinder, ez dakit. Naiko, Korrinder. Moztuta, bueno, zer esan zena dizu esatea, gauza bakarra esango dut. Korrika, 11 telebista hasi izan, orduz ordu ematen, orduak, eta hori izan da, 11 egin duen beste gauza bikain bat. Hortxe uzten dut, ze etxeari ere loreak bota gartzaizkio. Bukatzen joan bargera. Ja, iritsi da ordua, gehiago nahiko zenukete gu entzuten ez da, gu ere ez. Bai, esan nahi. Bueno, eskapatu intzai subkostientea orain ere labi disolbatu danetik, ez da ezerrez. Chef labios. Eta chef labios. For you. Kuadrilla! Ondo, zaindu, Entrenatzea guaz, korriak. Entrenatzea, zintan guaz, korrinder, grinder, huevo kinder egitera, bale? Agur!